Horren erron en definizioren boka platuko dugu. Hau dago liburuan ebatzita dagoen ariketa bat. Bueno, ba nire azalpenekin igual hobetu lortuko duzuelakoan, ba horrezaitik dago egin dame. Vale? Gogoratu aurreko ariketan 11. ariketan denbora guztian jarretu dugula du prozesu berdina, vale? Izan da. Barruan dagoenaren balioa noiz dan 0 kalkulatzeko ba, ekuazioa ebatzi dugu. Ba, jarraitzen dugu berdin. Formula aplikatu horretik konturatzen bazari hemen ekuazio osoa zati hiru eginez simplifikatu itzen dela. Listo. Ebatzen da asko hobeto. Bakarrik, edozein gauza egin da ekuazio batean ebasteko, ba, balioa kalkulatzeko, hemen barruan, ipini behar da. Hau da, ekuazioa ebasteko, bai aldugu zatitu zatiru, baina funtzioan, hemen ezin dugu simplifikatu ezer. Funtzioa da, hiru ekiz karratu, oza, erro, hiru ekiz karratu, gehi zei ekiz ken beberatzi. Bale? Ados? Bueno. Ebastiko dugu, x berdin, minus b, plus minus, erro. Bueno, beti alda ebatzi bebai aurreko zenbakiekin, eh? Arazo barik, eh? Biber bi lau, ken lau bider bat bider minus iru. Zati bi, hau da, urtetzen dira, minus iru, eta bat. Zer egin behar dugu? Minus iru, eta bat kokatu hemen. Vale? Eta tarte bakoitzeko balio bat hartuta kalkulatu honen zeinua zein dan. Ba, minus iru baino txikiago dan bat, minus lau adibidez, ordezten badugu, emango dau, plus. Bai? Minus lau berbi amasei, amasei bider iru berrogeta sortzi, minus lau bider zein minus hogeta lau, ken bederatzi, minus hogeta mairu, berrogeta sortzi, ken hogeta mairu, positibo moten da. Minus irutik batera, adibidez, 0 hartzen badugu, negatibo moten da, eta bat baina handiago da bat, bi adibidez, plus emango da. Gogoratu, hauze, barruan dagoen adierazpena, bigarren mailako polinomio bat bada, hau da, bere adierazpen grafikoa parabola bat denez, ahal izango dugu egin, parabola, goduz, begira dagoenez, ba, ikurrak plus, minus, plus, izango direla, aldugu ziurtatu, ordeztu barik. Bai? Bietan alde egin, zuek erabaki. Bale? Bueno, hobetik usteko kenduko eta erditik. Bale? Hemen plus ematen da. Orduan, plusak hartzen ditugu, gehi muturrak, ze muturretan, minus iru puntuan eta bat puntuetan, bietan, erro barruko emoten dago 0 eta erro 0, 0 da. Beraz, zein da definizioa moa? Definizioa moa hemen, izango da. Minus imitotik, minus irura, kortxete, bil, batetik, plus infinitora. Bale? Honekin jarraituz, ingo dugu orain, 98, bueno, beste bideo baten ingo dugu orain.